Aldatu, eraldatu, evoluzionatu. Egunero berrasmatzen dira produktuak eta ideiak, eta lehiakideek ere egunero berrasmatzen dute beren burua. Harremanak berrituz, ikasketa, lanaren kudeaketa, gure bizia berrituz. Horri aurre egiteko faktore bereizgarri bat dugu, berrikuntza teknologikoa. Eraldaketa digitala, fabrikazio adimenduna, trantsizio energetikoa, mugikortasun jasankarria, osasun pertsonalizatua, hiri ekosistema. Ikerkuntza aplikatuko eta garapen teknologikoko Espainiako zentro handiena gara. Berrikuntza, enpresen eta erakunden zerbitzura jartzen dugu, inpaktu handiko aukerak sortzeko. Eta bikaintasun multiteknologikoaz baliatzen gara haien lehiakortasuna hobetzen laguntzeko. Gizartearentzat baliagarria den ikerketa sortuz. Izan ere, Teknalia osatzen duten 1500 pertsonen talentua dago teknologiaren oinarrian. Zeharkako soluzioak sortzen ditugu, etorkizuneko erronkei aurrea hartzeko. Berrikuntza, ikerketa, teknologia, talentua. Funtsezko lau oinarri aurrerapena bultzatzeko. Gure ingurunearen garapen ekonomiko eta sozialari laguntzeko. Ezagutza, enpresen mozkin eta gizartearen balio bihurtzeko. Hori da guretzat oparotasuna, eta egunero egiten dugu hori guztia. Teknalia, Creating Growth, Improving Society.